Udazken udaberri sindromea, eta besterik gabe da, zer nolako adin tarte handiak egon daitezkeen bikoteak errepresentatzerako orduan zinean, bai? Hau ez da noski bakarrik zineman gertatzen den gauza bat, errealitatean badakigu ere asko soikoagoa dela gizon adindu bat neska gazte batekin, baina pelikuletan asko ikusten dena, bai? Gainera, askotan ikusten da iaia normal bezala. Gizona denean adindua eta neska txikia denean, neska gazteagoa denean, ez da ezer komentatzen, ematen du normala dela, bai? Bereziki hori ikusten da adibidez Woody Allenen pelikuletan modu eskandalagarri batean, ezta? Eta orain Woody Allenen iburuz dakiguna jakinda, pues are eskandaloa are handiagoa da.